Garai batean bere erabilera murriztuz joan zen, Frankok erabat debekatu baitzuen bere erabilera. Zigor zorrotzak pairatu behar izan zituzten bere erabiltzera ausartzen zirenak. Loretxo hori, iaurik gabe, idortzen hasi zitzaigun. Baina garairik zailenetan ere eguzkiak irri egiten du. Eta honela, herritar xumeen eraginez, euskaltegiak naiz ikastolak sortuz, arnasguneak sortzen hasi ziren. Bai, txikia da, eta inoiz ez handia izango. Baina bere txikitasunean, xaloa izateaz gain, handi egingo dugu.